Udalbiltzaren ibilbidea etzen atzo goizean hasi. 1989ko irailaren 18an sortu zen. Lizarra Garaziren garaiak ziren, eta orduko ilusioark batu zituen 2000 hautetsi Bilboko Euskalduna Jauregiko lehen bilerara. Egun hartan, 5 printzipio hauek onartu zituzten. 1. Euskal Herria nazioa dela. 2. Euskal Herriaren egiturak eta politikoa eraikitzea. 3. Nazio eraikuntza bultzatzea. 4. Udalerrien arteko harremanak eraikitzea. 5. Nazioartean ere Euskal Herria aldarrikatzea. Ez zuen askorik iraun adostasunak ordea. Berehala sortu ziren ikuspuntu ezberdinak, eta hautetsiak banandu egin ziren. Udalbiltzarekin jarraitzea erabaki zutenek aurretik adostutako programari eutsi zioten. Lanildoa finkatuta, beren bidea egiten hasi ziren. Horrela egin ziren, besteak beste, Euskal Herriko naziotasuna aitorpena, zuberoa garatzen programarako dirubilketa, eta eskubideen karta eta ondorengo nazioarteko konferentzia. Gai nagusitzat herrien eskubideen aitortza zuena. Herritarrek harrera ezin hobea egin zioten guztiari. 2003an ordea, polizia operazio baten ondorioz, udalbiltzako hainbat kide atxilotu eta espetxeratu zituzten. Hala ere, garai hartan sekulako aurrera pausuak eman ziren lanildoetan. Besteak beste, 17.000 ENA tramitatzetik 60.000 tramitatzera pasatu ziren hilabete gutxitan. Baina 2007an udalbiltza ilegalizatu zuten, eta horrek errotik eten zuen bere jarduna. Garai ilunak ziren Euskal Herrian. 2011an iritsi zen epaia, absoluzioa. Poz handia eta berriz ere esperantza. Izan ere, epaiak zioen, udalbiltza partzuergoak instituzio izateko eskubidea zuela. Gauzak horrela, 2013an instituzionalki berregituratzen hasi zen berriro, apal bada ere. Ordutik, partzuergoa indartzen ari da, eta lurralde garapena eta barne kohesioa sendotzeko programak martxan jarri ziren. Pirinioetan lan eta bizi, ikerbiltza, hurbiltzen programa, energia burujabetzarako urratsak, eta beste hainbat. 2016an azkenik gaur egungo gobernu organua hautatu zuten, eta hark sustatu du udalbiltzan bagabiltza gogoeta, egungo egoera politikora egokitzeko egindako saiakera. Orain hasi den prozesu hau udazkenean amaituko dugu. Udalbiltza hautetsi guztion artean indartuko dugu.